Euskal rock'n'rollaren historiaren etapa garrantzitsu bat bete dute, eta gaur, 11 urte luzeen ondoren, azken aldiz igoko dira elkarrekin eskenatoki batetara. Balantzea jendeak egin beharko duela uste dute, baina esperientzia positiboa izan dela diote. Bailau, ez da, ez ala da. Eta garbi dau, ez dakit ondo ala gaizki egin deun, baina behintzat lortu deu gu nahi genduna aurrera erotea ez. Garaitxarrak eta une zailak izan dituzte, baina baita ere ahaztu ezineko momentua. Diskoak kaleratu eta eszenario batea igo, kanta berri horiek aurkeztea, eta jendea kanta berrien horien hitzak kantatzen da hori gehiegizkoa da ez. Urteen joan etorriarekin evoluzio nabarmen bat eman da beraien musikan, baina beren publikoa ere aldatu egin. Batez ere Aitormena kaleratu zutenetik, betiko entzulegoaren zati bat galduz eta jende berria eskuratuz. Taldearen abeslariak argi utzi nahi izan du bestalde, taldekideen arteko harremanak onak direla, eta euskarak eta euskal merkatuak suposatzen dituen mugak eta nekea izan direla banaketaren arrazoia. Gure harremanak oso onak dira. Oso onak. Eta gaina, hor dago gure azken diska ez, adibide bezala ez. Eta desegitzea, hori beharrezkoa da talde monstruak ez, adibidez gu ertzainok, desagertzea betirako eta kabo ez. Zergatik, importantea dalako movida hau, piztuta eukitzea ez, biziri eukitzea ez. Ertzainak badoa, baina taldekideek musika munduan jarraituko duten bakoitzaren batetik, betirako utzi duten ahal ere, urteetan elkarrekin kantatu dituzten abestiak dira.